Zile, ba, niko inbeitzen dut, eurtu mezaharrasko gonda gurien, behukin mineko zaharrak. Etxen da, azala kendu, pero azala gure bat zuen bai, da, egozi, ondo, pero kilo gi, zaharrari, kilo bat azubera gota. Dozta beren, jeren, urteten da, dutzik, elegantik. Elegante naturala. Da gero, sartzen da potietan, baino marian pasena. Ez da bier konservanterik, ez.